aspaldiko. Gendeukan zamotin egoteko? Zuepe bai, badakigu, zelan zauzi, Ondo nau. Ez gauz urduri, Zergatik? Ametsa betetzea etorriak ginen eta ametsa luzatzen ari da. Eta zer nahi duzuenik egitea? Negarrik ez dugu egingo, noski. Ondo inoez. Bueno, aurrera egingo dugu edo zer? Baina gaur. Beste bat. Guatzen aurrera. Aste honetan, Jonander eta Beñat egon dira mi luzen. Ona dira, Jonander, zemon bilera biztu da hor. Hombre, topera gabiz, esan dut. Bai, Eta galdetuko ditazue, zer berezitasun du horrek? Ba, oso onak direla. Esan didate, saioa horretik eta onak direla egiten duten edo zertan. Tanatan. Bai, adibidez, Adibidez, badmintonean, buah. Beñat, zetan zara ona. Badmintona hori onena. oso onak imintziotan ere, noski. Badmintonean ere bai. Benetako izarrak, badmintonean bakarri. Zenbateko diametroa du ilargiak. Ba holan begibistaz 2008. Platero astoa da. Eta? Egu bai. Gu handia, bai. Agian beste lehiakideek erabili duten teknika erabili beharko lukete. Iraia beratzi. Iraiak bederatzi? Hortxe laguntza. Ainoa. Ainhoa. Elkar laguntzen ari zarete. Eta nika. Bukatzeko, ez dakit ondo nola deskribatu, beraz ni banoa. Gozatu ikuskizunaz! Gure zirkua, ongi etorri! Uxue horrein aritzen pentsatzen, Xabierre nola egiten du? Beste pixka bat egin, ez gustatu zait, Mariego da. Jonander, Beñat, habilidade berezirik belarretzen mugitu edo. Ez dakit, ez dakit. Epa! Epa! Baina patata poltsa ikusi eta Xabierri begia nola jartetek zio.